Eta txalo sartuko dugu, lehenengo gonbidatua banden leian Azkue Fundazioaren bidez, Namek Planet Elorriotik dator, Jokin Ahotsa, Iñaki Basua, Igor Gitarra eta Aitor Bateria. Zuen txaloak behar ditugu orain, eta zelan ez taldea. Name plane gara, Elorrixotik, eta gara Jokin Urizar, Igor Iglesias, Aitor Uriarte, ez dagoela dala bateria, eta ni Iñaki Larrañaga. Egiten dugu rock musika, baina estilo desberdinak saiatzen gara sartzen gure abestizetan. Paraíso izena ipini dugu diskoai. Da hori, pizkat horreaz, da abesti ezberdin asko daz, denetai dau. Osa, dau suabeak dienak edo gortzuak dienaz. Eta denetai pizka bat, ba, gustu pizkat gustu guztietako CD bat izango dela esan alde genuke. Amaika, bueno, amarra besti eta beste olako regalotxo bat, oparitxo bat egin jau. Eta hori, eta ondarrun grabatu ginu, ni gorre grabatu. Lehenengo eta behin iten duguna da musika sortu gitarrekin eta pizkanaka azten gasartzen beste guztixa. Eta, bueno, batez behinak eta nik iten dugu ze abestixak eta letrak, bueno, gehixenak inak. Egon gara bizitzen mundu oso, osea, bat egon da Madrilen, bestia Inglaterran, egonaz Brasilen. Eta, bueno, abestixak zentzu horretan nahiko pertsonala di eta, osea, die, ba, gure esperientzian ingurukuak. Eta arduen Jokin ebei azten dauz letra eta, bueno, gehien bat izaten die zentzu horretan, ba, holan, letra pertsonalak. Hau izan da, gure artien dagoela empanau bat. Eta zira-zian esaukagunien izenik, bazaten gendun, ba, Marten zauz, esaldixa, ba, bueno, basaten ginoen, Namek planeten zauz. Namek planet da Son Gokuren planeta. Eta lehenengo kontzertu eman behar gindun, eta ez genukan izenik. Eta orduan jarri ginoen olako lista bat, eta bete esan txorradas. Osea, agertu ziren, bastai, ba, dozenaga txorrada. Eta hori artean zauen Namek planet. Eta taldeki esakon gustatzen izena. Baina, bueno, egin ginoen olako trampatxo bat, da kartela egin zauena esan zotzegun Namek planet jartzeko, gero ikusi zauen Namek planet izena, mehatzatu zigun esan ez bagen duen izena aldatzen ezagoela joko, baina bueno, azkenean onartu zauen eta guirur onartien dago, eh? Ez dugu esagon ordan. Aurten 53 taldek parte hartu dute, inoiz baino gehiago. Erdia gutxi gora bera Bizkaitik etorri dira, beste portzentaia handi bat Gipuzkoatik, Arabatik ere eta Nafarroatik heldu dira taldeak, Iparraldetik ere apuntatu zaizkigu beste urtetan baino askoz gehiago, eta Londresetik eta Parisetik ere heldu zaizkigu bi talde. Orduan ere parte hartze aldetik banden leiak badauka bere pisua musika munduan, badauka izena, jarraipena izan behar duela argi ikusten da, eta nolabait onartuta dago ja musika munduko beste ekitaldi bat moduan, agendan sartzeko modukoa taldeentzat, batez ere parte hartu nahi duten taldeentzat. Bandeleiaren berezitasun bat da teknologiarekin oso harremanatuta dagoela. Bandeleiak lotzen du euskara, teknologia eta musika.
Orduan bai lehenengo fasean webunearen bidez eman daiteke botua, eta bigarren fasean ere kutsu teknologiko hori mantentzeko, talde bakoitzari telefono zenbaki bat esleiatu egiten zaio, eta jendeak deitu behar du telefono horretara. Dei galdu bat eginez botua ematen du, orduan botu gehien lortzen dituen taldea, ba, irabazlea izateko portzentai baten zatia erabaki dezake. Epaimahai bai dago ere, zuzenean beraien emanaldia ikusten ere bai, gainera kideak epaimahairako aukeratzen ditugun kideak izaten dira beti musika munduarekin erlazionatutako jendea. Zeus oskuen, asteazken batien, eta kontzertua zen ostiralien jotzeko, eta gua, ba hori, entero ginenean jo behar gindula finalien. Ba, juntau ginen hori, asteazkenien, ba, jarri ginen jota nervioso ja, kontzerturako, eta prestatu ginen zen holan, ba, 20 minutuko kontzertu bat izen zen. Eta eskerrak, Lorrisotik elkin ginen laguntza asko, laumia eta zazpireun boto inguru ero elkin ginen zen. Bozkatzeko sistema finalean Bilborroken mugikorren bitartez egiten zen. Orduan aipatzekoa da, ba, jendea hurbildu zala eta ba, 13.000 dei baino gehiago jaso genituela, eta jendea zegoela aldi berean bi mugikorrekin deiak egiten, moztu, deia egiten, dei galduak, izan zen pasada bat ikustea, ba, jendearen ba, animoak ba, beraien taldeen alde. Gero zen jota ordore, oza, gauza da hori, bagenekiela zein zen saria, eta klar, saria ez da edo nolako, oza, saria da BBK Life-en jotze. Eta geunden oso urduri, oza, dinot, oso urduri, ba, jenteari esaten deitzeko, ingendu zen nolako mobiletik pilo bat, talde holan, gero WhatsAppetik ba, bidaltzeko jenteari deitzeko, eta izen zen zoramenat. Gainera urten banden leia, babersarietan finalista geratu da, euskara eta teknologia batzen duen proiektuen artean. Orduan horrek ere ba, postasuna sortzen du ba, gure baitan, ze ba, proiektu polita da, euskara eta teknologia lotzen duena, eta ba, jendeak ja aintzat hartzen du proiektua bera ere. Ni ustez bizetako gauzak ditu, ba, adibidez, kontzertuen indarra daukela, kriston indarra daukela, da kristosolako presentzizi daukela, esango neuke, nire partez ez dago ondo esana, baina, bueno, da hori, da, gero etxin entzuteko, bai, ba, gitxienez, igual, seguro gustokoa ez bada musiki, ba, igual ez, baina, da buenez abesti ezberdinek, ba, seguramente baten bat, seguro gustokoa aurkitxe usule, hori pentsetago gitxienez, así que, bizetatik, ba, hori, ba, hori, kontzertuetan ona, da, diskoan be bai. Bueno, ba, diska honen presentazioa egin genuenean horre Lorrison, dago areto bat zinean da Ateneo izena dauko, eta pentsatu ginen bertan itia. Presentazioa dalako leko lan txikitxo bat, gure herrian bertan dagoena, eta bueno. Eta pasauzakun, ba, ur mordua atera zala lurretik moduan, eta bestia zeuzenen joten zeuzenean, ba, suspendidu izan moduan. Gauzen kamerinoan ja jota orduri bebai, da torrezakun aretoko arduraduna, esaskun, suspendu inbida,
inundau egin da salia, zelan inundau dala. Baietz, eszenarizo azpitik urten dala urpillo bat urten da, eta gau zelan, zelan. Eta ja, zizien etortzen beste taldeko, joder, ze pasau da. Eta atera zuten horako horreku bandizia baltzak, horrelako biter diurez beteta. Bai, bai, eta ez genekin undik urtetzen zanura, ezer, eta hori, ja, klaro, suspendirin zan, eta jente hasi zan juten, eta gu jotzeko, oza, erabaki ginen jo behar gendula, ez genekin nun, kalean, musika lokalan, dakagula hogeita mar metrotara, eta, bueno, azkenean zikatu ginen, Igorrak esaten zauen ezagula jo behar, ze kableren batek hartzen bat zauen, hure, bueno. Kuriosu izen zan, ba hori, diskoaren aurkezpena zala, da geuke disko honei, ba, paradizu izen ipini genuen. Da, karo, ba, data horreaz, amaikaren amaikaren amaika, ba, pizka tibili genuen hor promozionetan pizka bat, zare zeusaletik dolan, da, kasualidea izen zan hori, geure paradizu pertsonala hori izen zala, osea, justo, ba, piztina baten joko ginule, gure lehengo kontzerturen hori aurkezpena. Zontxe barri itxegu, baina txarto paseu ginen be bai, Eta hemendik aurrera kontzertuak eman eta eman, eta hori, eta... Baina ba, besti berrizetan pentsa, baina, bueno, orainik oso gutxitxo, ze dizkaleko hemen, ba, jendeak ezagutuen bidagoen zehozer, eta ba, kalean erakutsuan behar den zehozer. Eta dizka, ontsa, aprobetsan bio, ba, saiatu ga, hainbat lekutan jartzeko saltzeko, eta bai, internet bidez, ba, jendea deskargatzeko doain, zazken nien petatzen dut dizka, ba, Nasolor fizikoa antzeia ez dala erabiltzen, jende asko disko gorrekin eta entzuten musika, eta ba, enlace olako pagina webak jarri dugu guz, bai, Facebook, 20, MySpacean, bai, eta bai. Eskerrik asko ane, etortzi harren, da batez ere olako aukera bat emati harren, venga!